Egunon guztioi eta ongi etorri Gipuzkoako Foru Aldundira. Gaurkoan liburu baten aurkezpena egitea egokitu zaigu eta nerekin batea 3 lagun daude, danak aski ezagunak. Andres Urrutia, Euskaltzaindiako presidente, Nuria Agirre, Laboral Kutxan pertsona eta baliabideen arduraduna, eta Jon Sarasua, gauza asko eta askoren artean Euskararen gogoetaguneren arduraduna dena eta liburuaren egile. Bueno, nik beraiei hitza eman aurretik eta batipat Jon bera da liburuaren inguruan informazio dena emango duena, baina gutxienez nahi nuena azaldu zen da zergatik liburu hau eta zergatik Gipuzkoako Foru Aldundia, bai. Proiektu hau 2022an hasten da eta proiektu horren ondorioz gaur ezagutzen dugu lehenengo alea eta hor ikusten duguna da eta oso xume adierazita Jonek informazio gehiago emango dulako, baina nire ustetan esan beharrekoa bada edo behintzat errepikatu beharrekoa. Euskeraren ezagutzan maila naiz eta oso altua izan, gero eta altuagoa, erabilerari dagokionez apalaldi batean dagoela esaten dute euskeraren arloko asko eta askok eta hortaz bide gurutze batean dagoela. Ikusita ere ditugun desafioak gure aurrean besteak beste, edukiak konsumitzen ditugun, edukiak gazte konsumitzen dituzten edukiak, Gipuzkoar berriak behar ditugula, euskaldun berriak behar ditugula eta horrek ere eragingo diola euskeraren ezagutza erabilerari eta aldi berean haientzat ere gizarteratzeko tresna izan daitezkela, badaukagu nahiko lan esku artean. Eta hor, gogoetagunean diagnostiko bat egiteaz gain, jartzen dituzte gomendio batzuk mahai gainean, hemendik aurrera lan egiteko guztiok. Horien inguruan Jonek informazio gehiago emango du. Zergatik Gipuzkoako Foru Aldundiak hartzen du parte honetan? Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat ezinbestekoa delako gure egunerokoan euskera lan tresna izatea. Horretan urteak daramatzagu, Gipuzkoako Foru Aldundia erakunden artean esan dezakegu aitzindaria izan dela zentzu honetan, eta bide honetatik jarraitu nahi dugu. Apostu hau egiten jarraitu nahi dugu. Euskera izan dadin lanerako hizkuntza nagusia eta horrek ahalbidetuko duelako zerbitzu publikoak euskeraz eman ahal izatea berme guztiekin. Bide horretatik jarraitzeko asmoa daukagunez eta hemen ere gure erakundean baditugunez beraz teknikariak euskeraren arloan aitzindari direnak beren lanean, gogoetagune honetan ere parte hartu dugu euskeraren munduko beste eragile asko eta askorekin batera. Horixe litzateke beraz Gipuzkoako Foru Aldundietik esan nahi duguna. Bide gurutzean, apalaldi batean egon gaitezkela esaten dute asko eta asko, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak aitzindari izaten jarraitu nahi duenez eta euskeraz lan egin nahi duenez, berdintasuna lortu nahi duenez, hor egongo da beti eta kasu guztietan. Guri ere, hau ezinbesteko iruditzen zaigulako. Gure herriaren ikuspegitik nola ez. Hortaz, nik Urrutia jaunari emango diot hitza. Andres, nahi duzunean zurea da hitza. Mila esker zuri, Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldun nagusia. Nola ez, Nuria, Laboral Kutxako pertsona eta baliabideen saileko zuzendaria, gure Jon Sarasua, Euskararen gogoetaguna proiektuaren koordinatzailea. Euskararen bizi berritze prozesua aztergai izan da gu bezala hizkuntza gutxiagotua berreskuratzeko bidean askorentzat. Eredu ere bai. Eta ahuldutako hizkuntzak ditugunak, elkarrengandik ikasteko asko baitugu. Euskara indar berritzeko aleginak bi zentzutan egin izan ditugu bereziki. Batetik, hiztunei eustea eta hiztunak alduntzea eta gaitzea euskara bizitzako arlo guztietan erabiltzeko eta eremu eta gizarteko egoera berrietara egokitzeko. Eta bestetik, hiztun berriak sortzea. Estatusean eta korpusean aritu gara. Nolabaiteko hizkuntza estandarra sortu dugu, hizkuntza hegemonikoek egiten duten gizara. Ez dira hitz hauek nireak, hain zuzen ere, Sagrario Aleman Jagon Sailaren buruarena baina uste dut oso egokiek direla eta argigarriak gaurko ekitaldi honetan irakurtzeko modukoak. Bidea luzea eta emankorra izan da. Behar bada ez horren beste orekatua lurralde guztietan.
eta abia puntua eta batez ere hizkuntza politikak oso desberdinak izan ditugulako. Baina euskararentzako esparru berriak irabazi ditugu. Euskaldun kopurua handitu egin da. Hizkuntza komunitatea gogotzu ari da bere beharrak eta aritu da bere beharrak asetzeko bitartekoak jartzen. Ezin gainera gizartearen inplikaziorik gabe aintzinatu. Eragile asko parte hartu du prozesu honetan eta eguneroko harremanetan euskararen presentzia sendotzetik aparte oraindik gaude. Euskaraz bizitzea erabat erdiesteko edo erdiestetik urrun. Nik esango nuke azken aldian alere ohartuta gaudela bide gurutzean gaudela, edo biribilgunean, jira eta bira, eta askotan nora jo ere ez dakigula. Eta adituen azterketa iritsi artikulu ugari argitaratu da zentzu horretan. Jardunaldi eta eztabaida saio eta agunetan ere ongi pentsatutako bidea markatu beharraren kezka azaltzen da eta azaltzen du. Eta hor dago Euskaltzaindia. Eta hor dago Euskaltzaindia eta horretarako esanik ez hemen gauden Laboral Kutxa eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta oro har esango nuke Jagon Sailaren bitartez egin izan dugula eta egiten ari garela bidegintza hau. Euskaltzaindia ikusten dugulako inori bidea eta inori ateak itxi gabe leku bat, nik esango nuke Jon Sarasuak definitzen duen bezalaxe, altzo egokia horretarako, ez bakarra, baina bai egokia horretarako, eta horretan ari gara. Eta horretan ez dugu beste gauza berririk egiten, aspalditik eta sorreratik bertatik ditugulako bi alor, bata da Jagon eta beste da Iker, eta batean korpusari buruz ari baldin bagara, bestean estatusari buruz. Eta hori da, estatusari buruz, Jagon Sailean, euskararen gogoetagunearen tokia daukan lekua. Eta horren arabera, eta prozesu hori abiarazteko, abiatuta baitago, eta prozesu horren abiarazte honek ekarri dituen fruituak eta emaitzak kaleratzeko eta gizarteratzeko ona hemen gaur aurkezten dugun liburua. 3 testu datoz liburu honetan. Alde batetik euskararen gogoetagunea egitasmo ezaugarriak, bestetik euskararen egoera ikuspegi orokorra, hain zuzen ere Olatz Altuna Zumetak eta Jon Aizpurua Espinek egin dutenak, eta hirugarrena eta gero berak azalduko duena Jon Sarasuak egin euskara gogoetagunaren oinarrizko ponentzia da. Esan dudan bezalaxe, ponentzi erdiguneko ponentzia gisa planteatzen da. Gero etorriko dira, arloetako ponentziak, egina baitira dagoeneko horretako batzuk eta bar, eta hoiek guztiak argitaratuko dira etorkizunean. Baina hori da Euskaltzaindiaren, euskararen gogoetagunearen bitartez Euskaltzaindiak egin nahi duena. Hain zuzen ere, gogoetarako, eztabaidarako egileen eskura jarriko ditu hori guztiak, guztion artean euskararen bizi berritze prozesuaren norabidea eta arnaz luzeko estrategia marrasteko. Ez bakarrik diagnostikoa, ez bada diagnostikotik harago joatea, eta joate horretan gure ustez egingarri izan daitezkenak orientabideak ere kaleratzea eta plazaratzea. Nik neu behintzet eskertu nahi dut, bereziki eskertu nahi dut alde batetik Gipuzkoako Foru Aldundiaren bulkada, Gipuzkoako Foru Aldundiak beti erakutsi izan duelako honetarako bere gogoa, bere gogoratzen dut larun bateko entusiasmoa, eta larun bateko, entusiasmo hori, larun batean izan genuen sarrera itzaldia, eta hitzegileak, iztunak esan zuen behin eta berriro, Etxeberri Zarakoak aipatzen zuela entusiasmo behar zutela gazteek. Euskal gazteriak. Eta, entusiasmo hori erakutsi duelako, baina entusiasmotik harago ere ekintzetan bere jokabidea eta bere implikazio eta ardura erakutsi duelako, erakusten duelako eta seguru nago erakutsiko duelako. Eta nola ez Laboral Kutxai hainbat partaidetza ditugu elkarrekin, ze azken baten horrek esan nahi du eta horrek asko erakusten du esatetako gure konpromisua. Gure konpromisua, bien arteko konpromisua euskal gizarteri zerbitzu bat emateko.
Eta begira, 100 urte geroago hemen dago Euskaltzaindia, hemen dago Euskaltzaindiaren sortzaileen Gipuzkoako Foru Aldundia, eta hemen ari gara berriro ere, beste behin ere, Euskararen etorkizunaz jarduten. Horrez esan nahi du, nire ustez hori laburbiltzeko kontua bada. Euskara biziri dago, Euskaldunok hemen gaude, Euskaldunok ari gara erabiltzen eta Euskaldunok nahi duguna da gure hizkuntza gero eta gorago, gero eta funtzio guztietara zabaltzen. Mila esker. Eta Nuria Agirre, zuk duzu hitza. Hemen ari gara, pizkat pilota pasatzen. Eskerrik asko. Niretzat, gogore handia da, hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, diputatu nagusiarekin batera, Euskaltzain buruarekin, eta Jon Sarasua lagunarekin ikastolako lagunak gara, orain dela urte asko elkarrekin hasi ginen. Eta, gogora ekarriko dut, orduko lagun batek esaten duena, gure gurasoak bai izan zirela modernoak, elkartzen garenien beti esaten du, bai izan zirela modernoak autori egin zutenean, orain dela horren beste urte. Plazerra da, testu inguru hontan, Laboral Kutxa ordezkatzea, eta, ben gauden danok desberdinak garen arren, berezia garen arren, elkarguneak ere baditugu, badauzkagu aukerak batera aritzeko, eta askotan aukera hori euskerak ematen digu. Berriz ere, oraingoan euskerak batu gaitu, elkarlanerako aukera bat eman digu, eta gure arteko kolaborazioa bultzatu du. Laboral Kutxak makina bat egitasmo laguntzen ditu, gure balioekin, herri honen balioekin zerikusia duten egitasmo eta proiektuak, eta horietako askok izaten dute euskerarekin zerikusia. Horrelako proiektu asko bultzatzen ditugu, euskararekin zerikusia daukatenak, eta ez bakarrik gure ondarea gurea zaintzeko, baizik eta baita ere gure sustraitzea eta gure kohesioa bultzatzeko ere. Euskararen gogoetagunean parte hartzeko eskaintza jaso genuenean, proiektua babestu eta laguntzeko eskaintza, atsegin handiz erantzun genuen baietz. Eta ordutik, gure erakundean babes handia izan duen proiektu bat izan da, ikusten dugulako beharrezkoa dela horrelako egitasmoa bat martxan jartzea, etorkizunari begira euskarari argi bat egiteko, ikusten dugulako oso garrantzitsua dela ere egungo egoeraz eta etorkizunaz hausnarketa egitea, eta oso garrantzitsua delako ere horretan denok elkarrekin aritzea. Gurean ere, eta askoz ere modu apalago batean, ari gara asmo berarekin, zenbait ekimen egiten, eta guretzat ikusten dugu, liburu honetan jasotzen den informazioa, hausnarketak, hurrengo ponentzietan bideratuko direnak ere, oso lagungarri izango zaizkigula, eta guk ere hartu dugu aurten batarte bat lanketa egiteko, gogoeta egiteko, eta horien 3 adibide jarriko dizkizuet. Lehena, euskararen plan estrategikoa. Aurten, geldialdi bat egin dugu, eta gogoetari ekin diogu. Garrantzitsua delako lanean jarraitzeko bide orriak argi izatea. Geldialdi bat, nora iritsi nahi dugun zehazteko, etorkizuna nola irudikatu nahi dugun, eta hortik, gogoeta horretatik, ezarri nahi dugun zein izan nahi den, zein izan behar duen gure ambizioa hurrengo urtetarako, lanean jarraitu ahal izateko. Bigarren adibidea, esan gogoeta hori modu konpartitu batean egiten ari garela, gure bezero euskaldunei, jasotzen duten produktu eta zerbitzuak euskeraz jasotzen dituztenak horren inguruko balorazioa eskatu diegu, eta esan diegu ere, etorkizunera begira, nolakoa izatea gustatuko litzaiekeen. 2007 bezerok erantzun dute galdetegi labur bat, bada zerbait, eta hor ikusten da, zorionez, euskera guretzako gai garrantzitsua dela, baina gure bezeroentzat ere bai. Eta bukatzeko, eta 3. adibide bezala jarriko nukena da, Euskaldunon sarea. Laboral Kutxan gaur egun 2000 bat pertsonak egiten dugu lan,
Eta horietatik, 350 batek osatzen dugu Euskaldunon sarea. Euskaldunon sareko parte izateak suposatzen duena da konpromesu batzuk hartzen ditugula lanean euskara erabiltzeko, adibidez, lehen hitza beti euskaraz izatea, euskaldun bezala identifikatzea guk barruan daukagun identifikatzeko erakusleio desberdinetan, eta gure artean betik euskara aritzea. Bada, orain dela 3 bat aste, erabaki genduen sare horretako 51 pertsonak sarea bultzatu eta indartu nahian ekitaldi bat egitea, ekitaldi arantzasun egin genduen, esan nahi asko daukan toki batean, eta uste dut oso ondorio interesgarriak atera genituela. Hau guztia, adibide batzuk besterik ez dira, adierazteko guk ere asmo berarekin ari garela lanean, baina gaur garrantzitsuena da, hemen liburu honetan jasotzen dian emaitzak aurkeztea, eta lehen esaten nuen bezala, emaitzak eta hor agertzen den informazioa, liburuan agertzen den hausnarketak guretzat ere, oso baliogarriak eta garrantzitsuak izango dira, gure markatzen ari garen bide hori marrazterako orduan, hori hobetzen lagunduko digutelako. Eta gero, elkarte guztiok, bat egiten dugun elkarte guztiok ere, euskararen norabidea finkatzerako orduan ere, argibide gehiago izango dugulako. Nik besterik ez, eskerrik asko liburua parte hartu duzuenok, eskerrak eman, eta esan, jarraitzen dugula, jarraituko dugula, bide horretatik, horrako proiektuen bide lagun izaten. Aitza eman zuri lagun. Ez. Keinu egin diot Nuriari eskatuz ea utziko ote zidan beak Joni hitzan eronek ematen. Laguna dira eta horrek noski balio haundie dauke, baina Joni hitzan neuk eman nahi nion, ze naiz eta hemen dauden, nire horretik hitz egiten duten lana, lankidetza ezinbestekoak izan. Gaurkoan, jakinda Jonek liburuaren aurkezpena egingo duela, bai berari hitza eman aurretik adierazi nahi nuen Jon dala niretzako eta txikitasunetik esaten dut, erreferente ezinbesteko euskararen arloan bere ekarpena izugarria da, izaten ari da, lankide zoragarri, naiz eta elkarrekin lan ez dugun egin, biok zuzenean, baina balio hori izugarria da, eta gaurkoan hori aitortu nahi nion, hemen mikrofonoen aurrean, erreferente, inspiratzaile eta lankide ezinbesteko dalako, bere ekarpena aitortu taldi berean eskerrona luzatu Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean egindako lanagatik. Hemen bilduma honetan edo liburu honetan jaso dena eta baita gainontzekoagatik. Eta ja, mendik aurrea, hitza zeuri ematen dizu, Jon. Eskerrik asko, Nuria, eskerrik asko zure eskultzabaltasunagatik. Eskerrik asko, nik ere eskertzen hasi behar dut, bai Foru Aldundiari prozesunetan sinistu duelako, laboralkutxari ere ontan lagundu digulako, eta nik uste kasuale polita dela ez, hasierako ikastolako gela hartatik Nuria eta biok mai berean egotea hemen, eta saiatuko naiz laburra azaltzen honen edukia, asko hitz egin diteke, baina lau gaude mailan eta labur xamarra izaten saiatuko naiz, ez da? Uste da nobakigula euskararen biziberritzearen prozesuan galdegai berriak ekarri dituela oroar, 20. mendeak, eta azken hamarkadatan eta azken urtetan gero eta kontzientzia biziago hartzen ari garela gehienok galdegai berri hoien garrantziaz, ez da? Ikusten ziren edo ikusten diren utsunen artean, utsunetako bat da bizioa lausotua edukitzea, ez da? Bizioa, etorkizun ikuspegia, ez dakit hemendik 25-30 urtera non ikusten dugun euskara, eta non ikusi nahi dugun, ez dira galdera bera, ez da, non ikusten dugun, eta non ikusi nahi dugun, baina bi galdera horiek elkarrekin txirikordatzea daukigu, ez da, eta hori da bizioa ekoiztea. Eta ikusten genuen, bizioa ekoizteko arazoak genituela, ez da, euskal komunitateak
ez zeuela garbi, ez da, mendiko eta 50 urtera nora gindoa zen eta nora joan nahi dugun, ez da. Eta, bueno, utxune hori ikusita nolabait Euskaltzaindiak bere jagon sailetik heldu zion lan honi, ez da, nolabait zerbitzu eta ekarpen espirituarekin, Euskararen etorkizun ikuspegia lantzea eta etorkizun ikuspegi horretara norabidetutako estrategia hildo handiak formulatzen saiatzea, ez. Horretarako ikusten genuena zen arrago batean edo altzo batean bildu behar genituela, ez da. Euskararen etorkizunari buruzko pentsabiderik finenak eta sektore desberdinetako, sensibilitate desberdinetako eta lurralde desberdinetako ekarpenak, ez da. Eta 4 urteko lan bat, 4 urteko metodologia bat proposatu genuen hau egiteko, ez da. Nolabait ponentziak ekoiztea, horretarako gure ustez egokienak izan zitezkeen pertsona batzuen aldetik, gero kontraste talde bat osatzea, kontraste talde horretan lurraldez, sektorez eta sensibilitatez jatorri desberdineko jendea biltzen da, eta gero berariazko mintegiak ere egin ditugu, nolabait osatzen goazen ponentziak are gehiago eta are jende gehiagorekin kontrastatzeko, ez da. Bide horren lehen emaitza aurkeztera gatoz lehen liburuki honetan. Batetik daukagu diagnostikoaren ponentzia, soziolinguistika klusterreko Olatz Altunak eta Eusko Jaurlaritzako teknikari dugun Jon Aizpuruak elkarrekin egin dute, eta eskatu genien 15-20 orrialdetan ia laburtu zezaketen zertan garen, zer gertatzen ari den euskararekin, eta euskararen biziberritze prozesuarekin, ez da. Dauden, diagnostiko guztiak eta ikerketa guztiak eta nolabait dagoen dena bilduta ia laburki esan ziezaguketen zer gertatzen ari zaigun eta zein den egoeraren marrazkia, ez da. Hori aurkezten du hemen datorren lehenbiziko atalak. Egia esan lehen atala da euskararen gogoetagunearen planteamendu orokorra, laburki, eta bigarren atala litzateke lehenbiziko ponentzia hau Olatz eta Jonek egiten diguten. Bigarren ponentziari nolabait deitu dio, bigarren ponentziaz esan dugu erdiguneko ponentzia edo dela, ez da? Nolabait etorkizun ikuspegiaren egitura aurkezten duen, egitura eta eduki nagusiak aurkezten dituen ponentzia, eta luze jodu, ez da? Hau idaztea eta hau formulatzea eta kontrastatzea, eta bide luze xamar bat izan da, eta hemen aurkezten dugu, ez da, behar da honi eskainiko dizkiot minuturik gehienak, ez? Euskararen etorkizun ikuspegia izeneko ponentzia. Ponentzia honek hau aurkezteko batetik 2 orduko bideo grabazio bat egin genuen, eta bestetik hemen 50 bat, 60 bat orrialde dituen ponentzia, ez da. Batetik abiatzen gara ibilbidearen egitura azaltzetik, hau da nondik gatoz, ze ibilbide egin dugu, euskararen biziberritze prozesuaren egitura, ibilbide horren egitura ulertu behar dugu, aurrera egingo badugu, ez? Ondoren dator egoeraren egitura, eta, hemen abiatzen gara nolabait Jon Aizpuru eta Olatz Altunak egindako ponentziatik, eta nolabait iristen gara ondorio batera edo afirmazio batera, ez? Eta afirmazio horrek dio, orain arte egindakoaz balorazio desberdinak egin ditzakegula, eta zilegi dela balorazio desberdinak egitea, baina denok bat egin dezakegula oharpen batean, ez? Eta da, orain arte egin duguna egiten jarraituz, ez dugula aurrera egingo. Ez dugula behintzat behar bezala euskararen bizi berritze prozesuan aurrera egingo, orain arte egin dugun gauza bera egiten jarraituz, ez? Galdegai berriak ditugulako, eta pauso berriak eta jauzi berriak eman beharra dagoelako, ez? Beraz, nolabait hurrengo urratsak planteatzen saiatzen gara ponentzia honetan, ambizio eta aspirazio berriz batetik, bai? Eta nolabait ambizio eta aspirazioaren kontzeptua azpimarratu nahi genuke, ez? Ambizio eta aspirazio berriak planteatu nahi ditugu euskararen bizi berritze prozesurako, bai? Eta bestetik, ahalik eta adostasun handienez, ez? Bi
elementu hauek ez dira askotan elkarrekin kombinatzen errezak, ezta? Ambizio eta aspirazio berria behar dugu, baina aldi berean ahalik eta adostasun handiena behar dugu prozesu hau aurrera bultzatzeko, ezta? Eta horrek eskatzen dugu batetik jakintza soziolinguistikoz jokatu behar dugula, eta bestetik adimen politikoz jokatu behar dugula, ezta? Ahalik eta adostasun handienak lortzeko, ez? Guztiarekin planteatzen duguna da erreakzio egitura bat. Uste dugu une honetan euskararen biziberritze prozesuak erreakzio bat behar duela gai askotan, da orduan erreakzio egitura bat planteatzen saiatzen gara. Bi arlotan, batetik gizarte politiketan, eta gizarte politikak ez bakarrik, baina nagusiki instituzio publikoei dagozkie eta horiek sustengatzen dituzten alderdi politikoen gogoetari dagozkie. Eta bestetik komunitate estrategiak. Gizarte politikak eta komunitate estrategiak. Eta komunitate estrategiak nolabait beste kategoria bateko proposamenak dira. Gizarte politikaketan bereizten ditugu batetik gure ustez egin beharreko jauzi handiak, eta bestetik eman beharreko pausoak. Pausoak lirateke nolabait esan da orain arte landu ditugun hildoetan, eta orain arte dakargun norabideetan sakontzea eta aurreratzea, pausoak ematea, hor 6 pauso arlo handi bereizi ditugu, eta bestetik jauzi kategoria eman diegu nolabait gure ustez alegin berezia matrize aldaketa edo nolabait inbertsio berezia eskatzen duten arloei, eta arlo hauek nolabait laburtuz dira batetik lan eremuan eman beharreko jauzi edo uinaldia, bestetik aisialdi antolatuan edo hezkuntza ez formalean eman beharreko jauzi gure ustez desente antolagarria dena, hirugarrenik hedabide egintzan edo hedabideen arloan euskarazko hedabide egintzaren matrize aldaketa bat nolabait proposatzen dugu, eta laugarrenik hezkuntzan, hezkuntza arloan bereziki eredurik euskaldunenen edo de ereduaren inguruan aldaketa handi xamar bat eta jauzi bat eman beharra planteatzen da. Horrez gain, gero badaude, zeharkatzaileak diren beste pauso batzuk, adibidez arnasguneen politika integral bat egin beharra, eta hegemoniaguneen gaia planteatu beharra, eta bar. Eta bestetik ditugu lehen aipatu ditugun komunitate estrategiak, eta hauek ere hainbat dira, baina bereziki hitz egiten dugu euskararen biziberritzearen mugimendu dimentsioa berrindartzeaz, bai? Erakunde dimentsioa, bai erakunde sozialetan, naiz erakunde publikoetan asko indartu dugu, asko erakundetu gara, baina behar bada mugimendu dimentsioa ahuldu zaigu eta mugimendu dimentsio zeharkatzaile eta, nolabait indartsu bat berraktibatzeaz ere hitz egiten dugu, ezta? Guztiarekin euskararen etorkizunaren irudikapen berria egin beharra ere aipatzen dugu, ez? Orain arte izan ditugun amets edo iparrak ere berformulatu eta irudikapen berria egiteaz ere hitz egiten dugu. Hau da, nola ikusten dugu, nola ikusi nahi dugu eta ikusten dugu estrategia hauek martxan jarri ondoren gure komunitatea 25-30 urte barru. Beraz, irudikapen berri hori ere ponentziaren elementu garrantzitsua da, ez? Eta bukatzeko, ze ezaugarri dituela uste dugu etorkizun ikuspegiaren formulazio honek? Batetik uste dugu errealismo informatutik abiatzen dela, bai? Ez da ameskeria bat, bai? Badu aspirazioa eta badu ambizioa, baina abiatzen gareneko gizartearen ezaugarrietatik eta ditugun ahalbide politikoetatik abiatzen den zera da? Ponentzia, beraz, errealismo informatua, eta horrekin kombinatutako aspirazio edo ambizio berria, ez da? Bestetik, ardatz antolagarrietan formulatua da, ez dugu nolabait abstrakzio maila handia erabili nahi izan, baizik eta ardatz antolagarri konkretuetan ardaztutako bizio bada, eta, esan dezagun, ardatz sistema berri bat planteatu nahi dugula euskararen biziberritzearen politikentzat eta komunitate estrategiantzat. Beraz, ardatz sistema berri bati buruz
hitz egiten ari gara, eta azken ezaugarria esango nuke dela bere izaera artikulatua. Bai? Etorkizun ikuspegi batek ez du funtzionatzen, ez bada artikulatua, ez bada ondo pentsatu adar bakoitzak besteari zertan eragiten dion, eta ez badatoz honen ondoren planteatzen diren adar bakoitzeko ponentzia sakonagoak, ez? Eta momentu honetan Euskararen gogoetagunean horretan xeari gara. Ez? Hemen planteatzen den adar bakoitzak bere ponentzia berariazkoa izango du, dagoeneko 3 bukatuak dira, eta kontraste fasean ditugu, eta beste adar batzuk momentu honetan aktibatuta eta martxan ditugu. Ez? Orduan, horiek izango dira, nolabait urrengo argitalpenen protagonista, eta horixe da egiten ari garen lana. Lehen aipatu duan aipatuz, Euskaltzaindia guri iruditu zaigu honetarako altzo egokia izan daitekela. Euskararen munduaren sensibilitate desberdinak, hamarkadetan pilatu ditugun mesfidantzak, ikuspuntu politiko desberdinek dituzten diferentziak, ditugun aitorpen sareak eta aitorpen gabeziaren sareak kontutan hartuta, iruditzen zaigu Euskaltzaindia ahots eta altzo egokia izan daitekela. Horrelako etorkizun ikuspegi bat planteatzeko, beti ere jakinda Euskaltzaindiari ez dagokiola noski, zer ez markatzea, ez agintzea eta ez gauzatzea, ez? Nolabait Euskaltzaindiari dagokiola honetan zerbitzu bat egitea, ekarpena egiteko gogotik, ez? Eta, horixe da, labur azaldu nahi nuena nire aldetik. Zuetakoren bate galderaren bat izango balu, erantzuteko prest gaude. Hiru ponentzia aipatu dituzu ja bukatuta daudela, ez dakit hurrengo emaitza nondik zein adarretakoak izango dira. Bai, administrazioaren etorkizun ikuspegia bukatua dago. Hedabide egintzaren etorkizun ikuspegia ere bukatua dago. Eta helduen alfabetatzearen etorkizun ikuspegia ere bukatuta eta kontraste fasean dago. Esan ezagun 3. dago. Eta gero martxan daude hezkuntzarena, korpusarena, hor nolabait aipatu ditugun 4 nagusi horietakoak esan ezagun egingo ditugula laster hezkuntzarena egiten dugunean. Lan eremukoa ere nolabait egina baitago, beste bide batetik egindako lan bat egokituta. Eta ondoren etorriko dira nolabait hemengo zuhaitz adarretan aipatzen diren guztiak. Ez? Laster aktibatu nahi dugun beste ponentzia bat, hau ere nahiko erdigunekoa edo denei eragiten diena izango da kontakizunarena. Kontakizunarena edo diskurso multzoarena. Nolabait Euskararen etorkizuneko diskurso eta kontakizun multzo berritu baten ponentzia. Eta hau normalean ponentziak eskatu dizkiegu 2 pertsonari. Eta kontakizunarena aurreikusten dugu talde handixeagoaren artean egin beharrekoa dela. Horrein, ponentzia horrek lehenengo handia esango genuke, ez da dena hartzen duela kalean da, horke etorko dira besteak, ez dakit hor gero ze gogoeta prozesu edo sustatu nahi da horien inguruan. Zein izango da gero horien bidea? Bai, batetik lehen bidea da kontrastea, gure kontraste taldearekin, eta gero mintegien bidez askoz jende gehiagorekin ere bai, adibidez lehenbiziko nik asaldu duan nik landutako ponentzia hau gure kontraste taldean egiteaz gain, 40 Euskal Gintzako 40 ordezkariren aurrean kontrastatu zen, eta gero jarraitu dugu kontrastatzen zenbait indar politikorekin, edo, sensibilitate, indar baina gehiago, sensibilitate politikoko jendearekin, gazteekin ere bereziki, euskaltzale gazteekin kontrastatzekoa gara, orduan bakoitzak bere kontraste ibilbide propioa egingo du. Baina orduan kontrastera batzuk eginda daude, eta beste zeintzuk dira eginda daudenak, eta zeintzuk dira errainkikin egiten plazak. Bai. Kontrasteak eginda daude, nolabait hemen aurkezten diren bi zerenak, bi ponentzienak, argitartu aurretik kontrastatu nahi bai genituen.
Baina gero jarraituko dugu kontrastea egiten, hori, ez da, sensibilitate politiko desberdinekin, lurralde politiko desberdinekin, duela gutxi Euskal iparraldean aurkeztu genuen, iparraldeko goin batera diren aurrean, jarraituko dugu kontrastea egiten. Gero, kontraste bat egin dugu baita ere administrazioaren etorkizun ikuspegiak ere pasadu kontrastea, helduen euskalduntze alfabetatzearen ere pasadu kontrastea, baina jarraitu behar du, pasatzen, edabide gintzarenak ere pasadu kontraste bat, bakoitzean ez dakit 25 laguneko talde aukeratu bat izan zen, sektore edabide eta bar desberdinetako jendearekin. Hortan ari gara eta falta diren bukatzeko falta direnekin ere gauza bera egingo dugu, ez da? Gero beste kontu bada honek egingo duen ibilbidea gauza hauek edo hemen aipatzen dira gauzak martxan jar ditzaketen alderdi politiko, eragile sozial eta eragile instituzionalekin, ez da? Eta horiek behar bada ez dira, ezagit horrela, prentsaurrekoan azaltzekoak, zehazki zer eta nola egiten ari garen, diskrezio maila bat ere behar dutelako. Urte askotako lana egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak eta bide hori ez du alperrik egin. Eta Jonek berak aipatu duen bezala, gainera erronka berria dauzkagu eta eragile berriak. Eta ekuazioan sartuko direnak eta noski lan asko edukiko dugu esku artean etorkizunean ere. Eta hori egiteko prest. Listo, eskerrik asko. Honek badu pixkat, zatxo bat, galdera egin duzunez, guri prentsaurreko honetan ez dago kigo esatea, ez da, baina honen azpian badago, eta, espreski aipatua dagoenez, prentsaurrekoan esan dezakegu, ez da, nolabait akordio politiko eta sozial zabalago baten bila egiten dela lan hau, ez da, Euskaltzaindiek zerbitzu hau egiten du, baina ez paperean geratzeko, baizik uste dugulako Euskararen biziberritze prozesuak honetan pauso eta jauzi berriak behar dituela, eta horrek eskatuko digula akordio prozesu bat sustatzea hemengo alderdi eta indar politiko eta sensibilitate desberdinen artean, ez da? Eta horretarako zerbitzu bat izan nahi du. Akordio soziopolitikoa aipatu duzu, kontseilua bera, propio, mahai gainean jarrita dauka, akordio soziopolitiko berri baten eta jauziaren beharra agerian utzita dauka. Ez dakit nola indikatu daitezkeen bai haiek buruan duten eta aldarrikatzen ari dira eta mahai gainean egiten ari dira gogoeta hori, mahai gainean jarri duzuen testu inguruanekin. Nik uste norabide berean etor daitezkela, ez da. Gu nolabait egin dugun pausua da edukia jartzea. Ez gara inbeste behar badori kontseiluak gehiago hartu lan hori, ez? Aldarrikatzea akordio soziopolitikoaten beharra, ez da. Gure hainbeste ez da aldarrikapena, baizik eta, eduki batzuk aurreratzea akordio posible bat gerturatu dezaketenak, ez? Honekin bestelako galderarik ez badago, bukatutzat emango dugu. Eskerrik asko danoi.